Arkaitz Miner, gitarrarekin Arkaitz Miner. Gitarra eta mandolinarekin. Espaliko kantu bat egiteko hasieretako. Mugalariek esatuten moduan, zaharrenetakoa repertorioan, Espatu menelanek fagoa zein tristea den diote. Moito obrigado entzuten da bazter batetik. 53 urteko gizonak lanezan. Badu giatzeko dokumenta ta edozein lan hartuko luke premialarian. Behar bada dagoenerako botatu burua dio. Maite hauna bota ditu kutsarea ezpata. Faloa esan nahiko duzu, nik ere maite hau zidu betiko lehioa, eta bildu zaio dola urarekin. Da arrazoina naukan, mentura zalien sasoia amaitu dudan. Eta atzo bezala esnezko ibaia, obsesiboki vegetalen azpietatik. Lurrak orainara infinitoak ditu nabloina tipientzat. Baina nun dira eroeak imagina ezinadun beste lopeak irrebat. Hauxo morroen kisa akatzen gaitun. Gure azken orduak lore ximelduenen palagua. Asfixia zikina arkitzen dinau grupitxetak. Congeladore made in Germany horretan. Congeladore made in Germany horretan. Da congeladore made in Germany horretan.